honetan, bideo bat une jakin batean erreproduzitzeko aukerak aztertuko ditugu. Adibidez, une jakin batean hasi eta amaitzen den bideo bat nola txerta dezakegun gure Moodleko ikastaroan, edo bideo bat une jakin batetik aurrera ikusteko nola esteka dezakegun. Noiz eta zein helbururekin erabiliko dugu aukera hau? Adibidez, bideoen tarte zehatzak erreproduzitzeko, edo bideoarekin batera erantzio ditugun oharrak ekiditeko. Askotan esaten diegu ikaslei ikusi ondorengo bideoan, 2. minututik 3. Horrelakoak ekiditeko, edo ikaslei lana errazteko, ze aurreko oharra ipintzen badiegu, ikasleek ibili behar dira atzera eta aurrera puntu zehatz bat bilatzen bideoan. Ondorengo urratsak jarraituko ditugu. YouTubeko HTML kode osoa kopiatuko dugu eta bertan txertatuko dugu honelako kode zatia. Alde batetik galdera ikurra, gero hasiera, berdin, segundotan, nahi deun astea, hemen izango itzateke 5. minutua edo 300 segundo, eta amaiera berdin, handik 50 segundora. Gero ikusiko dugu praktikan nola egiten den, baina honela lortuko dugu txertatzea bideo bat, 5. minutuan hasten dena eta handik 50 amaitzen dena gure Moodleko ikastaroan. Hurrengo aukera da bideoa estekatzea, ez txertatzea baizik esteka ipintzea. Hemen ere aukera ezberdinak ditugu. Esteka moduan ipinita hasiera eta amaiera puntuak zehaztu nahi baditugu, aholkatzen da YouTubeko HTML kode osoa kopiatzea eta handik ateratzea helbidea HTTPS horretatik aurrera. Beraz, hori aterako genuke eta honi erantziko genioke lehen komentatu duguna. Galdera ikurra, hasiera segundoak eta amaiera segundoak. Eta are errazagoa den aukera bat. Bideo estekatu nahi badugu, baina hasiera puntua markatu nahi badugu bakarrik, helbidea, YouTubeko helbidea kopiatuko dugu eta horri erantziko diogu gorriz dagoena. Galdera ikurra, denborarena, berdin eta hemen segundoak ipiniko ditugu. Kasu honetan, 2. minutuan hasiko litzateke gure bideoa. Ikus dezagun praktikan nola egiten den. Lehenik eta behin bideo hautatuko dugu, gero partekatzera joango gara, eta bertan kapsulatu. Kopiatuko dugu HTML kode osoa. Gure Moodleko ikastarora joango gara eta bertan etiketa web orri edo liburu batean txertatuko dugu ondoren kodea. Beraz, hau kasu honetan orri bada, izena, deskribapena eta orriaren edukian HTML kodea txertatzeko atala zabalduko dugu, hementxe, eta hortxe itsatsi kodea. Hemen galdera ikurratik aurrera ezabatu eta start hasiera markatuko dugu, berdin esan dugu 300 segundotara hastea nahi dugula, gero gehituko dugu amaiera. Kasu honetan 350. Hauxe izango litzateke geratzen zaigun kodea. Gorde eta erakutsi. Ikusten dugun bezala, bideoa 5. minututik aurrera erreproduzituko da, tarte honetan. Bideoa txertatu ordez estekatu egin nahi balin badugu, aurreko kodea erabiliko dugu. Aurreko kode berbera, baina bakarrik zati hau. HTTPS-tik helbidea, hau da, erabiliko dugu. Kopiatu. Eta oraingoan editore arruntean gaudela, ez HTML editorean, baizik editore arruntean, idatziko dugu ikusi, adibidez, ondorengo bideoa. Eta bideoa hautatuko dugu edo nahi duguna estekatu, esteka moduan ipiniko dugu helbide hori. Eta horrela esango diogu noiz hasi eta noiz amaitu. Sortu esteka eta gorde eta erakutsi. Esteka klikatuz, ikusiko dugu bideoa une horretatik aurrera erreproduzituko dela. Adibidez, kasu honetan 5. minututik aurrera. Kasu honetan ere ikusiko dugu guk zehaztutako tartean erreproduzituko dela bideoa.
Beste aukera bat izango da, erreproduzitzea bakarrik une batetik aurrera, amaierara arte edo horretarako YouTubera joango gara, partekaturi emango diogu, berriz ere partekaturi eta kopiatuko dugu HTTPS-a edo URL helbidea. Hemen ere, esteka sortzeko hautatuko dugu estekatu nahi dugun terminoa eta itxatziko dugu bideoaren URL-a, gehituko diogu esan bezala galdera ikurra eta gero T berdin nahi ditugun segundoak. Adibidez kasu honetan 120. Sortuko dugu esteka eta gorde eta erakutsi. Estekan klik eginez ikusiko dugu kasu honetan 2. minutuan hasiko dela erreproduzitzen bideoa. Kodea jakitea ondo dago, baina hori baino errazago da, hementxe nahi dugun bideora joango gara, eskuinean klik egin eta kopiatu bideoaren URL-a uneko orduan. Beraz, ipiniko dugu kursorea nahi dugun tokian, hemen eskuinean klik egingo dugu goran, kopiatu bideoaren URL-a uneko orduan. Hori ere, beste aukera bat izango litzateke. Ikastarora bueltatuz, estekatu nahi dugun hitza hautatu, esteka klikatu eta YouTubek eman digun helbide hori kopiatuko genuke. Sortu esteka eta gorde eta erakutsi. Hauxe izan da guztia. Bideo tutorial honetan ikasi dugu bideo bat une jakin batean nola erreproduzitzen den, une jakin batean hasi eta amaitzen den bideo bat nola txertatzen den gure Moodleko ikastaroan, eta bideo bat une jakin batetik aurrera ikusteko nola esteka dezakegun. Espero dezagun baliagarria izatea.